Urtean zeharreko 22. domekia. Gaurko evangelioan, Jesusek barriro gogorazten duzko Eliza ez dala perfektuen lekua, ez da aukeratuen ape. Bertan sentatzen bilatzen dugun lekue da. Asteburu honetan agurre egiteko asteburu da, eta hori be, gogorra da geuretzat, baina evangelioak beste mezu polit batera ikusten duzko. Danok parte hartzera deitu den gagoz jai bat dau, eta kristogoi zer dagokigu egitea. Edo lehenengoak izatea, edo besteen aldeko gauzak egitea. Hori dagokigu besteen aldeko gauzak egitea. Jangoikoaren reinua logika eta gizakiaren oso desberdinak dira. Kristinoaren jarrera humiltasuna dela erakusten duzku. Baina kontuz, gutxi esteagaz, nahazteagaz. Apala izatea besteen zerbitzura jartea da. Behar dan horretan, kristino hau jangoikoaren maitasunari erantzuteko dugun deiako bat da. Evangelioaren lehenen zati oso azalduta geratzen da. Kristinoen bizitzak nolakoa izan behar dagoan erakusten duzkun lehenengo irakurgaian. Baina evangelioaren bigarren zatia be oso gizatiar bat egoera erakusten duzku jai bat, eta bizitzan jarruteko bidea ematen duzku. Ezin gara kristino hauk izan, ez da gure bizitzan interesagaitik bakarrik jardun be. Egin behar dugun ondoa ez da ondoasun interesaldua. Zuk ene jainko zure ontasunaren erratu duzu doakabentzatetxie. Salmoaren antifonak esaten duzku moduan. Ezagutu gaituen ondasunak baizan jangoikoaren jarrera. Trukearen itxaron gabe emotia da. Guk saiatu behar dugu jangoikoaren jokamolde hori kopietan gure bizitzetan. Parabolak privilegioa ematen dutzo, hori itzultzeko aukera duzkunean gaineko ekintzari. Eta horrela, espiritu pobrezia ulertea kostaten zaigun bez. Zerbait agertzen da. Espiritu pobrezia humiltasuna jarrera bat izatea da. Eta honako hau dela esan daiteken interesik eza. Ez inor, baina hobiek izan nahi izatea. Norbera baino hobie bai izan, inorez baitzea eta gutxitzea. Gizazari edo aberastasunik ez bilatzea besten zerbitzaritzat ahartia. Eta zarietako maitasune gandik ez jardutea. Espirituz pobria da, kristino dana jangoikoaren gandik jaso dagoela dakiena da. Eta bere denboran, bere maitasunaren, bere zerbitzurako gaitasunaren jaube ez dana. Amistraize baizen, eta horrek berekin dakar, partekatzeko huestat izatea. Zer urre jangoikoa, zer gandik datoron guztia. Sartu gure bihotzean zuganako maitasuna. Loto gaizuz gero eta estuago zeugaz. Kugan indartu daiguzan, on dan guzti eta indartu dozuna. Arreta ondiz zein du. Jangoikoaren aintza, jangoikotasune. Harengan perfezio oso errekonezitzera garamatza. Eta beraz, maitasun hori bere izenari gure bihotzan sartzeko eskatzen dutzagu. Baina zer esanena da horrek? Izenean perfezioaren esentzia agertzen da. Eta beraz, be izena maitatuz gure bizitzak martxan jartzen ditugu. Egunetik egunera, haren aintz handiagoa izateko. Kristino bezala bizi behar dugun deia. Gure errukia hastean, hurbiletik bizi dugun sagaradoaren esperientzia, Eukaristian bezala. Eta horrek laguntzen duzku topaketa hau bukatzean munduan gugan ondo eroaten. Eta errukia be. Jangoikoa salkartu ginenetik urkoaren aldeko entregarako prestatu zana mantentzen dagoen antxinako gatza bezalakoa izan daiten. Eskaintza santu honek jauna erkarri deigula beti zure salbazioaren doaia. Sakramentoaren irudiz ospatzen duguna zure indarrak bere betera eroan dagia. Oparien gaineko oitoitzen jangoikoaren kreazioa eta bidea errekonozitzen ditugu. Espiritu Santuaren ekintzaren eta sagaratzearen hitzen bidez. Jangoikoak Eukaristian dagoen presentziak. Espiritu Santu ez da konsagrazioa benetan importantea direla. Hartu eizue eta jan guztiok honetatik. Hau da salbazio bidea. Eta dei horri gutako bakotzak erantzun behar dutzu. Deiari erantzun eman behar dutzugu. Erantzunean erakusten da jangoikoaren ekintza horretara
irekita gauzela. Jangoitzaren ekintza gure bihotzak, gure bizitzak irekita daukauz. Jangoaren grazian irekita gauzela. Ezin da esan zua prest gagozenok, eta gure bizitzan ez da nabaritzen. Danak alkarrekin joan behar dira. Zure ahalmena ondiaren egintza dana, eta gizakilkorrei jainkozko zure laguntza emotea, eta gure izatilkorretik ataratzea. Atan be, osabidea holan gizon baten bidez galdua ziranak, beste gizon baten bidez ziren salbatua. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Urten zerreko 3. prefazioa, gizon baten bidez salbazio torriak gule. Prefazio honek gutako bakotzarentzat funtsezkoa dan zerbait aurkezten duzku. Besterik ez dana, Kristok salbana zala nigana. Gutako bakotzaren gana etorri dela salbatzera. Gure burua mugatuta jakitea funtsezkoa da. Gure bizitzan baita, Kristinau bizitzan be. Horregatik jangoikoaren aintza edo poderea ezagutu zazten dan prefazioa. Askotak aidearen zuhurla gisa jokatzen dagoen poderea. Podere prefazio eta batzuetan munduaren ikuskerak desitxuratzen dau. Baina urtanta bat azalera baten gainera etorten dan modukoa da. Azkenean ondatu egiten dau, azala edo arrile eta zuloa egiten dau. Hori jangoikoaren maitasuna da, gure bizitzan sartzen zaiatzen dana. Noizbait batek sentidual izango dau, tromba bat bezala, baina gehienetan simiribi modukoa da, pizkanaka azten da, isiltasunean bezala azten da, eta geuk parez eta zabalik euki behar dugu gure bihotzak. Guri bidea erakusteko joangoak bere semea bidali, salvazioarako bidea erakusteko. Kristo gurekin ibilten da munduan, gube aztarnak jarraitu aliztean ditzagun, bidearen erdian, gure zailtasun erdian, gure egunekortasunaren erdian. Bai santuko ogi harturik otoitz egiten dutzu jauna, maitasunaren agiriadan janari, unek sentotu ala gure bihotza. Una zenideen gantzure zerbidu zaigu zen. Eukaristia maitzeko otortzen du jauna dala gure betirikotasun irrika azetzeko. Funtseskoa da gure bizitzarako sentimentalismoa fetik ataratea. Sentimentalismoak erakusten baitezku askotan iadanetik utzi dagoan bide bat, eta sentimentuarik egin behar dugu bidea. Baina eski jangoikoaren gan bakarrik azatzen baikara. Geure bihotzen sendotzen baita jankoak egin leuken bezala jokatu alizateko. Lehortasunaren erdian jangoikoa be ari da gurekin batera. Gotorlekuan indartzuek haulei laguntza dutze. Anai zerbitzen jakin behar dugu, baina baita haulak garanian gure zerbitzatzen uzketan be. Eleizako karidadeak beti izan behar dugu. Bi norantzako errepidea, bai noizbait lagunduko dugu, baina beste batzutan laguntza behar dugu. Eta onartu eta bizi behar dugu.